Ezin dut telebista gehiago ikusi? Ahal izan eta ezin izan. Kaixo lagunok, gaur zerbait eskatzen, onartzen eta ukatzen ikasiko duzu. Konturatu zarete? Amari autoa eskatzeko, autoa erabili ahal dut, galdetu diot. Eta amak, gaur autoa ezin dudala erabili adierazteko, gaur ezin duzu autoa erabili erantzun du. Lidek aitari telebista gehiago ikusteko baimena eskatu dio, eta aitak ukatu egin dio. Zer da? Amarrak? Aita, ezin dut telebista gehiago ikusi? Ez orain lo egin behar duzu. Zerbait eskatzeko, onartzeko edo ukatzeko, ezin izan eta ahal izan aditzak erabiltzen ditugu. Ezin dut telebista ikusi? Telebista ikusi ahal dut? Zerbait eskatzeko eta onartzeko, honela eratzen ditugu esaldiak. Izena, aditza eta ahal izan aditza. Zerbait eskatzeko galdera formulan, autoa erabili ahal dut? Telebista ikusi ahal dut? Eta onartzeko, txangora joan ahal zara. Telebista ikusi ahal duzu. Zerbait eskatzeko beste modu bat, galdera ezezkoan formulatzea da. Horrelakoetan, lehendabizi ezin izan aditza jarriko dugu. Izena ondoren eta azkenik aditza. Zerbait ukatzeko araua berdina da. Adibidez, ezin duzu telebista ikusi. Ezin zara txangora joan. Ahal izan edo ezin izan aditzekin osatzen dugun esaldiak objektua badu, nor edo zer, ukan aditz laguntzaile erabiliko dugu. Ezin duzu oporrik hartu. Lan handia daukagu. Objekturik ez badu, izan aditz laguntzaile erabiliko dugu. Ezin zara kontzertura joan. Aukeratu erantzun egokia. Ezin dut, ala ezin naiz. Ezin dut telebista gehiago ikusi? Joan al naiz, ala joan al dut? Oporretara zuekin joan ahal naiz? Onartzeko ahal izan aditza erabiliko dugu, baina ukatzeko ezin izan aditza erabiliko dugu. Txangora joan ahal zara. Lan handia daukagu. Ezin duzu oporrik hartu. Zerbait eskatzeko eta onartzeko, horrela osatzen ditugu esaldiak. Ezin izan aditz lokuzioa orainaldian, izan eta ukan aditzekin, singularrean eta pluralean. Ahal izan aditz lokuzioa orainaldian, izan eta ukan aditzekin, singularrean eta pluralean.
Segi aurrera eta laster arte!